Ane Jimenez naiz, ingenieritza industriala ikasi nuen eta ikasketak bukatzerakoan doktoretza tesia egiten hasi nintzen Tecnalian. Gaur egun Tecnalian bertan jarraitzen dut, zehazki Firmetal taldean ikerlari moduan. Lankideekin dagoen giroaz gain, nire lanetik gehien gustatzen zaidana etengabe gauza ezberdinak ikasten ditudala da. Firmetal taldean, material metalikoen balio kate osoan lan egiten dugu, sektorearen premiei erantzuteko eta erronka berriei aurre egiteko. Metal hornitzaileetatik hasita, prozesatzaile, fabrikatzaile eta azken erabiltzaileekin lan egiten dugu. Gainera, materialen birziklapena ere hartzen dugu kontutan. Sektore metalurgikoaren ezagutza transmititzeko eta eremu industrial ezberdinen beharrak asetzeko, sektore anitzetan jarduten dugu. Hainbat eremutan soluzio espezifikoak eskainez. Energia, garraioa, espazioa, defentsa eta zientzia industria dira gure jarduera eremu nagusietako batzuk. Azkenik, gure ahaleginak ekoizpen eta diseinu prozesuan eraginkortasuna hobetzeko bideratzen ditugu.